Txipian nintzenetik ditut gogoan anekdota batzuk, non erakusten zaidan nolabait zenbateraino nintzen jadanik orduan, gazte izanagatik kezkatuan gizakion askatasunarekin, ez? Eta gogoan ditut, adibidez, gurasoen lagun batzuekiko anekdota bat, non oso ongi barneratu nuen batek esandakoa, ez da heziketa eta askatasuna ez zela bateragarria, eta horrek eman zian hausnarketa hola bide bat, edo gogoan ditut ere bai garai hartan oso gazte nintzela, zera Benito kantariarekin izaten dituen elkarrizketa batzuk, eta harek ere askatasunari buruz hitz egiten zidan, eta gogoan dut esaten ziala, nik esaten baldin badizu zein den askatasunerako bidea, ez da askea, eta horrek ere ez nion ulertzen, baina zer pentsatu ematen zian, eta beraz, badut interes hori aspalditik. Eta noski, bizi gara mundu batean non askatasuna oso ukatua den, jakina, gero esplikatuko dut pixka zein alorretan, baina askatasunik gabe ezaki jendea zenbateraino kontziente den, askatasunik gabe ez dela bizitzen al, behintzat kalitatez. Ze askatasuna da arnasa bezala, da tresna bat bizitzeko, askatasunik gabe ezin dugu bizi. Hil egiten gara nolabait, biziri bagaude ere. Zeren eta askatasunaren parean duguna da esklabutza edo gatibutza. Maila ezberdina daude, noski, gatibu izatea, kanpoko batek baitzen baldin bagaitu, jende guztiak ikusten du gatibu gaudela eta zenbateraino den hori gogorra. Baina gatibutza maila asko daude eta gatibu zu bilakarazteko modu asko daude. Gero eta mundu artifizialago batean gaude eta menderakuntzak ere hartzen ditu kamuflaje ezberdinak eta horren ez gara kontziente, baina askatasuna oso falta handia dugu eta iruditzen zait hori dramatikoa dela. Maila pertsonalean, jendea ez da kontziente zenbateraino askatasuna galdu duen, zenbateraino dagoen bestea prest zure askatasuna kentzeko, eta zenbateraino gai garen gu, edo ez gai, gure askatasun hori defendatzeko eta beraz beste bati oparitzeko, ez da? Maila pertsonalean hori interesantea egiten zaiz, jendeak ikusten du askatasuna gauza bat kanpokoa bezala, lortu beharrekoa, horrantz jo behar dut, baina askatasuna zurea da, batek kentzen aldizu, baina kontzientzia izan behar duzu, batek kendu dizula, hain zuzen ere, pentsatzeko zein izaten alden zure askapenerako bidea. Baina noski, ez baldin bada zara horretaz kontziente, ezin duzu abiatu zure indarra horretan, ez da? Hori maila pertsonalean, gainera, eta gure kasuan bereziki, Euskaldunen kasuan, herri menderatua izanik, menderakuntza erabatekoa da, eta askatasunaren galera erabatekoa. Autodeterminazioa hitz egiten denean, hori ere da kontzeptu bat oso desbirtualizatuta dagoena, eta bar, autodeterminazioa ez da aske bizitzeko pertsona batek, populu baten parte delako duen eskubidea baino. Autodeterminazioa ukatzen zaion herri batean, askatasun guztiak, maila personalean, sozialean eta nazionalean denak dira ukatuak. Eta horren kontzientzia galtzen duen herria galduta dago. Eta iritsi gara momentu batera, non gure herriak galdu duen kontzientzia herri menderatua dela. Noski, hori menderatzailearentzat sekulako paradisua da. Ez du gure kontra, kasi violentzia erabili behar ere, ze gu ja barneratua dugu gure egoera hau naturala dela. Eta iritsi gara pentsatzera, erabaki beharreko zerbait dela, aske izan edo ez. Da, eromena, ez da, hori dramatikoa egiten zait, herri bezala, zeren herria ez da pertsonen gandik aparte dagoen zerbait, herria osatzen dugu pertsonek, herri menderatu batean denak gara menderatuak. Zeren eta hemen ditugun eskubide guztiak, eta aske, nolabait bizitzeko aukera guztiak dira, espainol edo frantses bezala. Orain adibidez asko entzuten da haur transexualen errealitatea, edo beste menderakuntza mota batzuekiko kontzientzia handiagoa da, eta asaldatu egiten gara nola bizi daiteken haur bat ez dagokion nolabait genero batean, eta pentsatzen dugu dela maila oinarrizko bateko ukazioa, eta horrela ezin duela pertsona batek bizi, alegia mutila baldin bada, ezin duela bizi ongi eta aske eta kalitatez beste gorputza batean edo beste genero batean. Gure kasuan, dena zaigu ukatua, ze gure eskubide guztiak, eta hemen bizitzeko ditugun aukera guztiak dira espainol edo frantses bezala. Eta ze kulturak egiten zaituen pertsona, da zure pertsonaren parte bat, hori ukatua dagoenean, dena dago ukatua.